Eguzki urteaga egin hun? Egun hon. Ordin, zuekin aipatuko dugu Eusko Ikaskuntzako lehendakai orde behitzia, prestatzen aiziden hamazazpigarren kongresua. Bada ibilbide luze bat zen eta guai badia hilabete zunbait duano prestakuntza lanetan. Aipatzeko lehenik kongresu hoi hamazazpigarrena izanki, esplikatzen halekuzu zertaz duan? Bai, gogoratu behar da, azken finean, Eusko Ikaskuntza 1918an sortu zela, eta lehendabiziko kongresu horren ondorioz sortu zela, eta geroztik erregularki kongresuak izan dira, azkena 2005an izan zen, eta garapen iraunkorrari sagaratua izan zitzaion, eta aurten izanen den kongresua batez ere zentratuko da gizarte berrikuntzan. Maiz aipatzen da berrikuntza enpresa munduan, innovazioaz eta gainontzeko gaietaz hitz egiten da, eta interesatea iduritu zitzaigun, azken finean, berrikuntza ikustea askoz ere modu zabalagoan, ikusiz azken finean, gizartean ze berrikuntza mota sortatzen ziren bere aniztasunean eta bere aberastasunean. Ados, behar bada kongresu hortan edo kongresu horren aipamenan txartu gabe, esplikatzen halekuzu aminat Eusko Ikaskuntzen jarduna nulakoa den urtian kurtsin, hobeki kumprenitzeko behar bada geho kongresu hoi nuat buz baduan? Bai, lehen erranduan bezala, 1918an sortu zen, lehen biziko kongresua Oñatin izan zen, Gipuzkoan, eta bertan batu ziren, Euskal Ikasketen inguruan, lanean zebiltzan pertsonak, ez bakarrik universitarioak, baizik eta gizarte osoko pertsonak, eta hori da, geroztik Eusko Ikaskuntzaren berezitasunetariko bat, alegia ez dela bakarrik unibertsitate mundura mugatzen, baizik eta nahi duela enpresa munduko, administrazio munduko, elkarte munduko jendea ere batu, eta ikuspegi eta esperientzia guzti horiek batu nahi dituela, bazken finean ezagutzaren ikuspegi albezain aberatsena eta zabalena eskaintzeko. Eusko Ikaskuntza existitzen da Euskal Herriko 7 probintzietan, egoitzak ditu probintzia guztietan, iparraldean dagokionez Baionan kokatua da, eta Eusko Ikaskuntza elkarte gisa funtzionatzeaz gain sortu ditu beste 3 fundazio, Asmos Fundazioa, Eusko Media Fundazioa eta Barandiaran Fundazioa. Horrez gain, Eusko Ikaskuntzak baditu sekzio zientifikoak, 15 alorretan diardutenak, eta sekzio bakoitzak badu bere funtzionamentua, badu bere aldizkari propioa, eta kongresu desberdinak eta hitzaldiak eta jardunaldiak antolatzen dira, baina hor da nazioarteko kongresua, eta hori da normalki 4 urtero antolatzen dena, eta zentzu horretan Gasteizen izanen da urten azaroaren 18, 19 eta 20an. Ados, erraiten ahalda holako kongresu bat bereziki dela hausnarketa egiteko garai bat edo? Bai, azken minean hor ikusten baditugu azken kongresuetan hautatuak izan diren gaiak, beti dira aktualitateari eta gaurkotasun handiko gaiak. Eta hori lotua da, pentsatzen dut, Eusko Ikaskuntzaren izaera propioari, lerranduan bezala, inguru giro eta esparru ezberdinetako pertsonak batzen dira. Eta orduan pertsona horiek badute lotura zuzen bat, enpresaren, elkarteen eta bizi sozialaren realitatearekin. Eta horrek eragiten du, badela kezka bat, gaurkotasun handiko gai horiek lantzeko. Berrikuntzaren gaia, hortan kokatzen da, problematika horretan kokatzen da, eta horrek nahi du, erreflexio bat ereman nahi dela gaur egungo errealitateari buruz, gaur egun planteatzen diren arazoen inguruan, baina une berean, hortik atera daitezke, hainbat hausnarketa edo reflexio, atera bideak atxemateko gaur egun aurkitzen ditugun arazo sozial, ekonomiko eta inguru giro arazoei soluzio delako batzuk atxemaiteko. Ados, ordine aipatu dugun bezala hamazazpigarren kongresu juntan edo jinen den kongresu hortan aipatuko dutzie edo puska handi bat aipatuko duzie gizarte aurrerakuntzak edo aintzinapenak holako gai bat ilotzeko nula egiten da prestakuntza, pentsatzen dut ikuspegi ezberdin hanitz badiela lantzeko, nula prestatzen da holako kongresu bat? Bi batzorde osatu dira, bata da antolaketa batzordea, batzorde hori arduratzen da batez ere
kongresu antolatzea, dimentsio logistikoak, teknikoak eta segurtatzen ditu, eta horren aldamenean bada batzorde zientifiko bat. Eta bertan parte hartzen dute goi mailako zientzilariak, erreferentziak direnak nazioarte mailan bereien arloan, eta horiek finkatzen dituzte kongresuan landuko diren ildo nagusiak. 9 ildo nagusi bereiztu dira, berrikuntza, globalizazioa, gizarte tentsioak, bizikalitatea, guztionari balio handiagoa ematea, solidaritate problematika, genero problematika, justizia eta gizarte memoria. Eta eremu horiek edo ardatz nagusi horiek finkatuak izan dira, azpitaldeak osatu dira, eta ondoren galdetu zaie azken finean parte hartu nahi duten pertsona guztiei komunikazioak egin ditzaten, proposamenak egin ditzaten, gero kongresuan lan horiek aurkeztu alizateko. Orduan, azpimarratu behar da, kongresu gehientsuenetan normalean soilik hitzaldiak antolatzen direla, eta kongresu honetan hitzaldi nagusiez gain eta komunikazioan aurkezpenez gain, nahi izan dira, beste formula batzuk ere aurre ikusi, adibidez, liburuen aurkezpenak, posterren azalpenak, instalazioak, edota World Cafe deitzen dena, eta horiek bira pixkat kafe filo bezalako formulak, alegia pertsona interesatuak batzen dira, gai baten inguruan, bada moderatzaile bat, eta bakotxeak, azken finean, parte hartu dezake eztabaida horretan. Horren bidez, lortu nahi da, azken finean, parte hartze asko zera handiagoa, eta denak, azken finean, ez daitezen izan soilik edo izlari edo entzule, baizik eta parte hartzaileak izan daitezen. Ados, ordin justoki jendarteko edo gizarteko jente ezberdinak nahitutzie bildu kongresu hortan, eusko ikaskuntzaen realitatea holakoa da, jadanik batutzie esparru ezberdinetako jentiak biltzen jenak? Bai, hori da, azken finean berezitasuna ikusten badu adez iparraldean eusko ikaskuntzan, bada denetarik pertsona batzuek azken finean ikerkuntza egiten dute bereien arloan, badute ezaguntza biziki zehatza, bereien herriko edo memoria edo historia arloan, eta naiz eta ez unibertsitateko pertsonak izan. Eta aldamenean badira enpresa munduko jendeak, abokatu direnak, edota unibertsitateko erakasleak. Eta orduan, lortu nahi dena da, azken finean, ezagutza guzti hori batzea. Eta hori da, pentsatzen dut, berezitasuna, eta orduan, noski, hori ikusten da, kongresuan parte hartzen duten pertsonen mailan, baina gero ere kongresu horretara joango diren pertsonen baitan ere. Eta zentzu horretan nahi dugu ahalbezen komunikazio zabala egin, jendea gonbidatuz bertan parte hartzera. Entzule gisa, parte hartzaile gisa, zeren interesantea iduritzen zaigu, hoien ikuspegia ere jasotzea eta hoien proposamenak eta ideiak ere jasotzea. Ados, ordin kongresu hortan aipatuko dien, erranduzun bezala aipatuko dia bedatzu erdatzi izanen dia, berrikuntza, globalizazioa, bizitza kalitatea eta aipatu ditutzunak. Pentsatzen hainiz hor kongresia urgentu onduan eginen den bilduma hortan, ziek zer sede duzie baduzie zerbait, nahi duzie zerbait elkidadin konkretu edo da gogoeta bat hausnarketa jamaitia da helbuia bea? Noski, helburua da lehenen kongresua bera antolatzea, eztabaidak eta parte hartzea albezain aberatsena izatea, eta bilduma moduan gero argitaratu izanen da. Orain, helburua da hori baino urrunago joatea, eta horrek jarraikortasun bat eukidezan burutuko diren ikerketa, baina baita ere sortu daitezken lankidetzetan ere bai administrazioekin, bai elkarteekin, bai enpresekin ere, adibidez, berrikuntzaren arloan, edo inguru giroaren babesaren inguruan, hori diuritzen zaigu, badirela ardatz batzuk, eremu batzuk, non lankidetza horiek sustatu daitezken. Eta maiz antolatzaileek beti eukidi dezakete asmo bat, baina gero horrek sortzen dituen ondorioak beti anitzagoak izaten dira. Eta oso zaila da, aintzinetik aurre ikustea zein ondorio izanen diren zehazki, zeren kongresuan parte hartuko duten pertsona batzuek, osnarketa batzuk eduki ditzakete, ideia berriak sortu daitezke, lankidetza berriak sortu daitezke, eta horrek eduki ditzazke ondorioak ez bakarrik kongresuaren bertan, baizik eta hortik hilabete edo urte batzuetara. Beraz, helburua hori izango litzateke. Zeren azken finean, ezagutza atera behar da mundu akademikotik edo unibertsitate mundutik, eta gizartean sustraitu behar da, sartu behar da,
eta trukaketa edo kolaborazioa bultzatu egin behar da azken finean. Nahi bada zinez ezagutza ez dadin soilik ezagutza xume batean gelditu. Ejan bezala beraz kongresu hoi azaroan eginen da, ukenen dugu pada hebentikat berriz aipatzeko. Hatik artian izanen ja hitzordu zunbait, ez dakit nik lan talde zunbaiten antolatzeko edo gai baten inguian hasteko eztabaidatzen? Printzipioz, lan talde horiek jadanik osatuak dira, alegia osatu ziren bederatzi hartatzoiek, gero azpitalde batzuk osatu dira, koordinatzaile batzuk izendatuak izan dira, eta gero deia eginda azken finean, jendeak bertan parte hartzeko proposamenak egin ditzan. Horrez gain, gai horretaz interesatu diren pertsonak parte hartu dezakete inskribatuz, interneten bidez, aski dute Eusko Ikaskuntzaren webgunea konsultatzea, eta bertan badute posibilitatea kongresu horretan inskribatzeko, eta gero gauzak biziki fite heldu dira, zeren uda fite pasatuko da, eta gero irailean hasita hor aukera izanen da, azken finean gauzak martxan ezartzeko. Ados, ejan bezala berriz aipatiko dugu, eguzki urteaga esker mila. Esker.